Bai, pelotak, sudurrak, betaurrekoak, globuak eta olako gauzak. Eta zuek asko hartu dituzu, Ba, bueno, alzienak. Eskutitz bat jauzi da. Eskutitz horretan ipintzen zauen urrengurtian pregoia esateko aukeria aukiko zauela. Bueno, Aiane, ikusten dut hor eskuartean badaukazula horrelako eskutitz bat, izan ere aurtengo Leintz gantzagako jaien hasieran zer pasatu da? Tokatu jat urrengurtian esatea pregoia. Eta hori zergatik egokitu zaizu zuri? Zetelako sobrea. Pelotak, eta gauza gaitzako. Dotore jaiak hasteko, ezta? Bai! Eta zuentzako Leintz gantzagako jaietako gauzarik onena zer da? Tiro pitxoia. Eta zergatik? Eta belako jugetiak. Gatzagako Andrameixek aurrera jarraitzen daue eta gaurkuan goixian eskoitzatik etorri die arkuakin tiro emanaldixa itxeko eta bertakueko bai probatzeko zela emoten jakien. Bueno, hemen ikusten zaitxugu ekipazio danakin prestatuta. Zer da kontutan hartu behar dana tiro bat ondo ingure danean? Ba, bueno, lehengo gauzia da, la postura, jarri bizare paralelo, eta arkua, ba, dianan begira, no? Eta hartzen dozunean gezia, ikusten baduzu, dazka, bueno, hartu bota hau. Dazka bi kolore, eta jarri biozu ezberdina dana, zuri begira, no? Eta hor, jartze dozunean, jartze dozu arkua recto, anklau itxen duzu, eta hor ja, soltau. Bale, eta hor ikusten dugu garrantzitsua dela adibidez eskua aurpegira gerturatzea, ezta? Ikusi dugu hori adibidez umiei erakusten ibilizariela eta probatzera animaudienekin. Hori importantia da, ezta? Ba, ikutu biozu aurpegixaz, bestela anklau itxen bozu hemen edo hemen, ezberdina da eta tirua paten da estekalde batera. Eta zuek igertzen duzue hemen gaur probatzera animaudienetatik talentu bata ikusten da. Bueno, norbaitxe bai. Ondion hobetzeko ez da badaukiera askok. Horri, umiai hori, bai, baina. Ondo da, eskerrik asko. Gaurkuen Gatzagako Andrameixetara etorri zarie, hemen erakustalditxo bat itxera, ezta? Zer dauko honek berezi edo? Berezia, diferente delako eta, no se, ondo gustora gauz eta sentitzen gauz diferente eta te engancha, la verdad que te engancha. Eta ikusten dozue jendia sentirutzen dela erakarrita ikasteko, ez? Honek daukon disiplina dana? Bai, deporte hau da, no se, diferentea eta gustatzen zaidalako eta te engancha, la verdad que te tira, vamos. Zer moduz doie gaurko eguna? Jendia ikusten dozu hemen animauta dauela? Bai, ondo. Ondo, eta zuko indala zenbat praktikatzen dozu kirol hau? 4 urte egingo ditugu eta ondo. Bueno, eta ikusten dozu taldia hasi zanetik eduki dauela eboluzio bat eta jendia geroz eta gehiago erakartzen dela kirolontara? Bai, hemen jende gehiago apuntatzen da eta hobeto.
ondo! Egunero nora ezian. Ze giro ekarriko duzu zuek gaur gatzagako jaixetara? Pizkat igual gaztetasuna, ez? Edo pizkat renovazioa ez den bezala, ez? Pizkat txaranga berrixa gara eta gogu askokin gatoz, orduan animatzera eta jendea hori da, ez? Jaixetan eta gora itxea. Hori da, igual ondion gaztiak eta agiakin egongo die, baina ointxe igual zuen musikiakin eta zuen giroakin zuek uste duzu animauko diela zuen Bai, nik uste justo initzen dugu gainera eta hain jendia esnatuko dugu eta seguro bajatzen dia zela gurekin lan dantza itxera. Hori esan behar nuen, zuek gonbidatzen duzu jendia zuekin dantza itxera, kantetan eta dana. Bai, klaro, jendia etorri animau eta dantza egin eta dana, abestu eta danetare egin da hemen.
Su argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Su argitan. Zuegia hemen afaltzen zabitze, ikusten dugu ensalada eta saieskixa be bai. Zer, gozua dau? Oso gozua dau. Bai, eta bueno, ikusten dugu hemen be saieskixa ja jaten bazabitziela, saieskixa ondo inja dau. Ez proba hondiako, baina itxura bat ez bai. Bueno, eta esan duztia aurten zure lehen gurtia dala hemen gatzagako jaixetan. Hemendik esan dago. Bai, egize da. Bai, Lekitxarra naz, lekitxoko jaixek itxotez alde batera, eta berdura. Eta bueno, orduan, merezi dau gatzagako afarira etortzia. Bai, merezi da. Gente hona eta jateko egarra ganea. Vale, eta hemen gatzagatarri begaldetuko ziet. Zer daukie berezi gatzagako jaixek? Lehengo alixea, gatzagako jaixetan dagoela. Bai. Bueno, eta orduan, zerk animau zaitxu zuri begatzagara etortzen? Oin gatzako nazelako. Bueno, eta orduan, hemendik aurrera herriko jaixetan implikatzeko prest egongo zitzen? Bai. Ontsa zigare, osea, bai. Intentzio horrekin. Bueno, ikusten dugu hemen beba ja jaten bazabitziela, ensalada, saieskixa, zer gusto jatzu zuri gehiago? Bueno, badana dau primerakoa. Gainera urten erreleboa dau, saieskixe eta parrilla kontuan gaztea sartu die, eta beretan txalogarria. Bai, osea, uste dozu lan ona indauiela eta gozu aurten dela. Herrigintza herri hontan funtzionatzen dau, herrigintzak. Beti gaude, ematen du ez dela irtengo, baina azkeneko momentuen beti gaude igual 40 persona, ze gaur egun 40 egongo die, egongo gare, bertan, eiken eta jaten eta disfrutatzen. Bai, azkenian olako gauzek itxen dabilako ez da, herri batek funtzionatzea eta bertako jaixek. Eta zer uste dozu gaur kua moruko afari batek emuten dotzala gatzaga moduko herri batei? Ematen dio nolabaitet, herri bageala, hemen gaudela, eta danen artean egiten dugula, olako, nik uste, 180 pertsona gaude bertan. 180 pertsona batzeko taldeak egin die, danok egon gara elkarrekin, eta bueno, herri gintza hoxe da, danok elkarrekin herri bat egitea. Hemen zauze buru belarri afaiko janarixa prestatzen ze daukotzu gaurkoen afaltzeko? Bueno, betiko moduan, ensalea, okela, eta gero ez dakit lan egongoan aurten, baina hori, betikoa. Eta bueno, goa ez ditzen okelia, beren ensaladak gaz, eta lantales hori nagaz bai. Bueno, eta noiz hasi zarie baudana prestatzen, brasak prestatzen eta okelia jartzen bertan? Erdi, zazpira kaldera gertu gara, eta, bueno, egizezan neure lehenko kurti da, orduen mando bat naz, eta agertu naz esan dut dina, baina lehenautik behin izen da zehose, eta amazeretan itxi okeli eta beste inba gauza. Eta bueno, ikusi du ja jendia frontoi barruen badabilela jaten, heldu jatzue ja gozua dauela edo lakoren bat? Ez dakit hasi den okelia jaten, ondion igual ensaladaten daz, baina ez dakigu. Hemen gauza porra de buru belarri okelan eta gero entrako gara berze esaten da bien. Ikusten da gainera, hemen bebai generazio desberdinak batu zariela, badauela jende heldua, zuek gazti hauak bebai, gero zuek parranda botatzeko asmoakin zauze? Bai, ni bai, bestiak ez dakit baina ni bai. Eta gatzagan badau parrandia botateko aukera? Bai. Lagun taldetxo bat elkartu eta gero dantzaitzeko asmoakin. Dantza ez dakit, baina ondo pasetia bai. Hori da, lagunekin elkartzeko aitzakisa bezala behintzat erabiliko dozu, ezta? Bai. Osondo, eta bueno, afarixai dago kixonez, ze guztu jatzu egeixau, ensaladia edo saieskisa? Saieskisa, bai, ikusten dugu ensalada hor, larrei ez dozuela ikutu, hemen barazki jaliak etzarie? Ba, ni bai, izanaz bakarra jandotena. Eta beste danoi jatzu gustatzen barazkixak? Ez. Danok okela jatia nahi xau? Bai. Hementxe bebai zauze, herriko gaztetxuenak afaltzen, ensalada eta saieskisa. Hemen ensalada probau dugu? Ez. Ez, jatzu gustatzen barazkixak zuri? Bai, tomazia, arrautxia, letxuia, baina ez. Gaurkuan etzan hori jateko aukera. Baina hemen bai, hemen ikusten dugu, ensalada purtxo bat be jandozula. Bai. Eta gozua eguen? Bai, oso. Bai, ze zeben gozua haua, ensaladia edo saieskisa? Bixak. Bixak, zuk danetari jaten dozu? Bai.
zuek urtero etortzen zarie, Gatzagan hemen frontoian itxendan afarira. Oinartien bai, urtero etortza etxut. Eta aurrerantzien be etortzeko asmoekin, ezta? Bueno, bai, ametitzuzko itxartian etorriko etxut. Hori da, gainera, ikusten do, janarixa badauela, ensalada, saieskixa, zer izan da zuri gehixen guztau jatzuna? Bueno, txuletilak eta saieskixa oso gona jatzak. Eta zeo zer zuk botatzen dozu faltan postreren bat edo? Ala, igual zuek ekarri dozue postreren bat? Ez, batemate ekarriko postria, lasai. Hemen ez da ez faltako, ez da? Edarixa be ikusten dugu badukotzela. Edarixa neikua hauk eta oso ondo. Eta lan zuen artien be, giro ezin hobia sortzeko, ez da? Bai. Ikusten dugu gainera etorri zariela koiar berezi horreikin. Horrek be, zuen kuadrilla girua emuteko balixo dau? Bai, hori launa eta hori kubatik etorrio. Ona, jaixa pasetan. Eta... Bai, kubanu hori. Bai, orduan, merezi dau kanpotik be hona etortzia. Bai. Ona estrangerua be etortzitzu, eta hori kubuan gauen da torrio jaixe pasetan. Aurten ere urtero bezala, Otxandiotik Gatzagara etorriko da lagun talde bat, bertako jaiez gozatzera eta bertako lagunekin berriz ere elkartzera. Eta guk hemen harrapatuko ditugu. Otxandixo! Etxe jaunak iesi argitan Adarraren deia talamian kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat Otxandixotik etorri zari, Zer dutan urten dozu Otxandixotik onaltzeko? Beratzietan. Beratzietan, eta zenbat kilometro emun dozu oinez? Eta izmate ongo dizan. Mabizen bat, erolakon bat. Bueno, baina samurritzen die, ala neketsua da? Da, samurrez, eskin baten da, horra gorraileo da gero berantza egin, ez? Herri guzti, umiek eta dana. Eta, bueno, zenbat urte daro iezue, ja olako itxura bat itxen? Ni bizi guzti zen, ni baino lehenuko, ni etorko zien. Orduan, aspalditxik datorren oitxura bat da, eta, bueno, zuek mantentzeko asmoa badaukotu, Bueno, oinartio manteni du, ez? Hori da, eta hemendik aurrera be, mantenduko zu, ezta? Bai. Eta zer dauko zure ustez politxa Gatzagara oinez etortze honek? Nik ez daidan politxero ez da oitxura bat, eta... Hoxe? Gustora itxen dozue? Hoxe, urtero, Gatzagako egune, etorri jenga oinez. Zenbat lagun animauzari aurten ona etortzera? Ez dakit zenbat izango ginen, bai, 50 bat edo, bai, edo gehiago, bai. Eta orduan talde politx batekin, indozue bidia elkarrekin, zela junda bide hori eta ibiltze hori? Ondo, bai, betiko antxia, euria apur bat inozku bidien, bai, bueno, eta larrei besta guen, osake ondo, ambiente honi etorri eta ondo. Hori da, hori igertzen da, ez da, girua zuen arteko harremanak bai igual sendotzeko modu bezala ez, bide hori hartzia eta ona altzia. Herrixen ze harrera indotzue? Bueno, ona, beti jauzko harrera, ona, Gatzagarrak ez dakut kejaiko horretan. Zuek be Otxandixotik etorri zarie, ze moduz junda bidia, ondo? Ondo, bai, oso ondo. Ondo, ala nekatu zarie bidetik aldatza igoten edo? Nekatu hemen aldaz gora, marindik ona. Ero gorlandatik. Bukaeria orduan zaiena? Zaiena, armozaute gero da hori, txarto. Claro, ja tipia bete eta ja modorria sartzen hasitza. Hori, bai. Aurten behia orduan, bete dozue hitzordua, ezta? Eta urren gurtietan jarraitzeko asmoekin? Bai. Bai, hau da oitxura bat ja urtietan datorrena, zuek zenbagarren aldixa datortzen zariela? Ez daki, bai, eumetatik ez jau gato, zango egunien ona. Zu jatorriz Gatzagakoa, baina Otxandixon bizidana, baina eta zu be aurten etorri zara domekan, zuek oinez etorri zarie? Ba, ez, nire txikina dukot eta ordu nau eta oinezien ondion ezin da etorri. Baina, bueno, behintzat, hitzordua ez tozue galdu izen gure ez da, eta hemen etorri zarien, nola etorri zarien zuek orduan? Gu kotxien etorri gara, ez da, Arima? Bai? Gora Otxandixo, bai, gora Otxandixo. Leintz Gatzagako plaza bete-beteta daukagu urtero bezala herri kirolen ikuskizuna dagoelako eta jendeak ez duelako galdu izan nahi. Hemen atzean dagoeneko martxan daude kirolariak eta jendea txalo zaparradaka ari da.
Bueno, hemen txezauzezuek bai herri kirolak ikusten, suposatzen dut lehenatik ezagutzen dituzuela, noiz behit praktika hau izan dozu ezuek? Ez, egiz ezen da ez. Eta ikusten dozu ezuen buruak olakoren bat, olako kirolen bat, itxeko moruen? Aizkolari, más o menos. Bai, zuek uste dozue olako egunen baten igual probatzeko aukeria egon ezkero ingo zeukiela? Bai, probatzeko aukera, bai, baina baten edo birrita, baina ez gehiago. Eta zein izango zeukie, izango zala hemen dauzenetatik, zuek ondo ingo zauen bat. Esaten dozula, hau ingo nauen ondo, seguro. Bata bez. Bata bez, oza, igual kirol hauek ez diezuentzat. Ez diez guretzat. Zuek beste ze kirol praktikatzen dozue? Nik kickboxing. Kickboxing, bueno, orduan ikusten da bintzat kirola bai itxen dozuela, orduan sasoia badau, igual hain txarto dejatzu emongo honei. Ba, ez dakit ba. Gustora zabiltza ikusten? Bai, ondo dau ikustia. Bai, uste dozu errexak diela olako kirolak praktikatzea? Bueno, nik uste ezetz. Animauko zinen egunen baten horrelako zozer probatzera zu? Ez. Ez. Eta zu? Ni askotan ibilitzen hau. Ibilitzakoa zareia olakoak itxen, eta zein esango zeuke orduan hemen dauzenetatik errexena dela? Errexa ez dago ezer, zeiatu ezkero, ba, bueno. Eta orduan, zaiena edo bintzat esfortzu handixena eskatzen dutuna zuri? Esfortua ez dakit. Bixak antzera, aizkoria, bueno, beti muten berrespeto gaitxau. Zein esango zeuke dela zure herri kirol gustukoena? Bueno, ez, ba, igual pentatlo ja, ez, danak gustartzen dien herri kirol gehienak gustartzen dien herri kirola dalako, ez? Baina, bueno, dana die politxek, harri jasotziek bere zea dauku, eta zu noiz baitz probau izan dozu olako kirolen bat, edo gustauko jatzun probatzia? Ez, sekula, ez dago denpora askoik eta... Beste gauza batzutara dedikatzen dozu zure denpora. Hori da. Baina ikusteko aukeria dagoenean adibidez gaurkoan moduen, gatzagara etortzia erabaki dozu, ba ikusteko eta gozatzeko, ez? Bai, noixien baina hartu inbida eta hartie ikusteko eta haube kulturi dela zea, eta ba ikusi eta aprobetxau eta hori xo egin inbida eta... Da, zela esango zeuen dabitzela gaurko kirolariak, fin dabitzela edo hobetu aldala? Ez, fin daitz. Norbea baino fin hau, ibiltzen dione, normalia. Zaio harrein duela ustez, bisok ere tope-topien ibiligia, eta beak tope jodeu nik ebai, da bueno, azkenean irabazin dugu, baina segundu gutxioti eta politxegun da. Animauko zauke jendia hemen ikusi plaza bete indala eta jendia animatzen egon dela. Animauko zauen jendia ba, egunen baten probatzera eta ba, ikustera ez, zer dan olako kirolak praktikatzea? Bai, ez, azkenien hau da bertako kirola, Euskal Herriko kulturia eta kirolan parte handi bada, eta bai, nahi doanak animau kaso inbestik iztaka eta proba politxeia gogorraia eta pixka sakrifikoak, baina bueno, kirola dan bezala ustez. Gaur ikusi duzu hemen harri jasotzean, 102 kiloko harrixa jaso duzula, baina zure marka esan daue hori baino altoa dela, zenbateko marka daukazuzu? Jaso nu nire pixu doblia, 122 kilo, nahi pixatu nitu 60 kilo azpitik. Eta hori izan da urten indeten marka. Eta etorkizun batian hori hobetzeko asmua badaukotzu edo behintzat intentzinua? Bai, probatuko dugu beti abertzeateatzean ez, oso zaila ikustet, baina bai, intentzio hor dugu. Hainbeste energia gaztauta gero, oin energia horrek berreskuratzeko zeitzen dauzuek moruko kirolari batek? Baina bazkaldu beharki, baita baina atian txukun janda ez da. Zela azken zerriki jandak egokerro sentitzen azkenen da, ez txukun jan, bazkaldu beharki eta asista bixat. Eta hemen plaza beteta eukidou, ikusi dugu bebai umiak animatzen egon diela. Zuk animoko zen itxun ume horrek etorkizun baten probatzera kirol hauek eta zenbateko esfortzu askatzen dauen eta? Dudik gabe, azkenen oso kirol polita dira hobe, bakarrikan diala oso sakrifikatu. Azkenen ezko adibidez bai egurra jarri mezu, kendu, erosi, kirol sakrifikatu dira, baina probatzea dudik oso polita dira eta gustatuzke, hasi egin behar. Zein esango zeuke dela gaurrin jakoetatik zuri gehien gustatzen gatuna edo gehien gustatzen gatuna bintzat jenda horrien itxia? Harri jasotzia. Genere azkenen deskonexio momentu bada eta jendiakin azkenen emozionatit ezatez, maskatindarrak jendian laguntzakin ateratzea eta gutxiena trontza. Ja gaurkoz bukatuta, zer moduz esentzazioekin bukatu duzu? Oso guztegia esan, asko apoiatu du etorrian jendiak eta xisko dana eman da eta espero du publikoa gustatu izana eta hori eskerrak eman etorri dian guztiri.